Irunen alkatea gara, baina batez ere hemen gaude tokiko erakundetako ordezkari bezala, foru gobernuak eraman gaituen egoera kritikoaren aurrean gure kezka azaltzera. Izan ere, FOFEL eta beste foru programen bidez jaso beharreko finantzazioa murriztu egin dirute, diru laguntzak ukatzen dizkigute, edota datorren urteei begira konprometitutako finantzazioa zalantzaz jarri dirute. Azken hilabete hauetan, foru gobernuak tokiko erakundeak egoera kritiko batera eraman ditu eta premiazko erantzuna eman beharko du finantzazio justu eta lekoa izan dezagun. Hau dela eta, ekimen hau aurkezten dizuegu. Foru gobernuari eta Batzar Nagusiei erantzukizuna eskatzen dien mozioa finantzazio sistema gaurkotzaren beharraz jabe daitezen eta hori egitea ez duten bitartean finantzazio nahikoa eta bidezkoa berma dezaten. Azken urteotan, tokiko erakunde gero eta behar gehiago dituzte. Kudeatzeko guneak handitu joan dira eta finantzazioa handitu beharrean gutxitzen joan da urtezu. Egoera beraz kritikoa da. FOFEL bidez jaso beharreko finantzazioa ehuneko 9 iritsiko da datorren urtean. Ehuneko 20 2008koarekin konparatzen baldin badugu. Horri, 2011an jasotakoaren ehuneko 5 itzuli beharren gaudela gehitu behar diogu. Udala aurrekontuak ehuneko 15 jaitsi dira, baina atzera begira azken urteotan ehuneko 20 murriztu dira. Egoera larri honi, De Andrés gobernuak azken hilabetetan hartutako neurriak gehitu behar dizkiogu. Kuadrille zein udal eta kontzekoek hainbat foru programen bidez jasotzen dute finantzazioa murriztua izan da. Eta gainera, toki erakunde asko aurretik hitzartutako diru laguntzak ukatu zaizkie. Edota horrengo urtei begira konprometitutako finantzazioa zalantzan jarri dute. Hau guztia ikusita, premiazkoa da aldarrikatzea ez bakarrik finantzazioa mantentzea, handitzea baizik. Ez da kapritxo bat, beharra da. Udal aurrekontuak ez direlako nahikoak kudeaketari aurre egiteko. Irtenbidea Batzar Nagusietan dago, eta horregatik mozio bat aurkeztuko dugu udalez udal indarrak batzeko asmoz. Gure aldarrikapena ozen eta argi entzun daia. Helburu horrekin, oinarrizko eskarreak bildu ditugu. Hasteko, politika fiskalari buruz hitz egin nahi dugu. Izan ere, Europako bataz bestekotik oraindik urrun dago, eta errenta altuenei zerga presio handitzeko beharrezko neurriak hartuz, gero, sarrera maila igo eta toki erakunde ez dute krisiaren ondorioak pairatuko. Krisiarekiko erantzule ez diren linean. Egoera honi, beste arazo estruktural bat gehitu behar diogu. Sistema aldatu behar da. FOFEL delakoa gaurkotzea premiazkoa da. Aldatu gabe 10 urte daramatzeta. Beste herrialdeetan berriz, normaltasunez eguneratzen da. Gipuzkoan kasu, non irailean portzentaiak handitu ziren. Mozioak ere, azken hilabetetako mozketei aurre egin nahi die. Horretarako, hurrengo urtei begira konprometitutako laguntza eta konpromiso guztiei eusteko eskatzen dio aldundiari. Eta jakina, eta bereziki, aurreko obra eta zerbitzu foru planaren barruan egin ez ziren obren ondorioz sortutako 12 milioi horiek planari lotuta jarraitzea eskatzen dugu, FEPEL delakoa da pasagabe. Amaitzeko esan nahi dugu, finantzazio lerroen murrizkete komplikatua zen egoera eutxiezina bihurtu dutela. Horren ondorioz, erantzun eta aurrea hartu behar dugu gurea dena eta gure bizilagunek behar dutena aldarrikatzeko. Udal, kontzeju eta kuadrilla guztiek dei egiten diegu presio handitu ahal izateko eta egoera honi buelta emateko. Indarrak batzeko gai baldin bagara, foru aldundiak eta Batzar Nagusiek bere erantzukizuna hartu finantzazio sistema gaurkotu eta bitartean finantzazio justu eta nahikoa bermatu behar du.